Isurrite beltza edo isurrite epidemia, isurrite edo hiltze handia ere bekain. Aipatu behar da. Giza historiako isurrite bubonikoen pandemia larriena izan zen. Eurasia eta Afrika iparraldean eragin zuena. 1357tik 1358 artearen bitartean zabaltzen joan zen Europa. Isurrite honek bakterio bat eragin zuen, Yersinia pestis izenekoa, eta nagusia izan zen Europa eta Asian artean. Hilkortasun tasa izugarria izan zuen, eta historiatako isurriterik suntsitzaileenetako bat izan da. Ondorioak: hiltzeko arriskua, populazioaren gutxitzea, ekonomia eta gizartearen kolapsoa, erlijioaren eta kulturaren aldaketa, osasun sistema eta medikuntza, medikuak eta beldurrak. Sintomak: febre handia, lurrazalean zorroztasunak edo plaka beltzak, min izugarria eta nekea, zuloak eta odolustea, ahoa eta eztarriko zauriak, goragalea eta beherakoa. Lehenengoa hegazkinez kutsatzen du, zizareaz eta narrastiaz. Bigarrena, mikroorganismoen bidezko kontaktuarengatik kutsatzen du eta aerosolak. Hirugarrena, mikrobioak kutsatzen dute eta kontaktuak edo artzaintza dira. Isurrite beltza Yersinia pestis bakterioak eragin zuen. Zizare eta narrasten transmisioa. Isurritearen bakterioa infektatutako rodenteen odolean bizi zen, eta narrastek edo zizareek odola edaten zutenean bakterioa euren hesteetatik sartzen zen. Medikuak horrela janzten ziren: argizari erromanikoz estalitako berokia, prakak botetan sartuta, alkandola praketan sartuta, eta hauts larruz egindako kapel eta eskularruak. Tuetatik barnealdeko eremuetara Asiatik etorritako isurrite izugarria Europan zehar hedatu zen denbora gutxian. Baldintza higieniko eskasak, elikadura txarrak eta oinarrizko ezagutza, medikuek lagun. Metodo gogokoena izaina zen, non pazientearen gorputzean hainbat izain jartzen ziren odol gaiztoa zurgatzeko. Isurritea Italiatik Europan zehar hedatu zen. Gaur egungo Frantzia, Espainia, Inglaterra, 1358ko ekainean, eta Britainia, Alemania, Hungaria, Eskandinavia, eta azkenik Errusia, ipar-mendebaldeko lurraldeetan eraginez. Egia esan, isurrite beltza ez zen inoiz amaitu, baina ondorengo olatuak ez ziren hain suntsitzaileak. Izan, 15. mendetik aurrera osasun baldintzen hobekuntzari eta 40aldia bezalako estrategiei esker. Txinako tokide askotan putzu handi eta sakonak zulatu eta hildako ugariz bete ziren. Lurrez hain gutxi estalita zeudenak ere baziren, non txakurrek zulatu eta hiriko gorpuzkiak irentzi zituzten haien bitartez.